Entzaitugu aztuko, aitatxo. Dios, zuk erakutsi zenigun euskera maitatzera, bizitza maitatzera. Hostia puta! Maitatzen erakutsi esan behar da. Eta ez maitatzera erakutsi. Zatzaizki. Natzaio, polizia linguistikoa. Gure aita horrela esaten zuen. Gure aitak. Nola zuen aita? Osa, orduan zuek anaia gara. Anaiak ez, Eskerrak. neba arrebak. Nola neba arrebak? Aitak bizitza sekretua zeukan. Izkutuko bizitza. Zuek zer dakizu guk ez dakigula? Dakiguna. Ai, badakit eta guk ez dakigu. Aita! Beste famili bat izan zenuen! Beste famili bat ez. Txabal, eskerrak. Eskerrak. Famili A. Zuen aitak beste famili A bat izan zuen. Orduan, zure anaia eta arreba garete? Ez. Eskerrak. Zu neskazaren ez, bera zure neba eta ni zure aizpa. Osea, orduan gure aitak tuba jarri zizkion gure amari? Tuboak ez. Adarrak esaten da. Aitak adarrak ipini zizkion amari. Zuen aitak amari, kriston adarrak ipini. Si ya sabia yo. Banengoen bani. Zuk ere? Aita etzen parte honekoa, ez? Beti izan da sinvergüenza samarra, tío, sí. Bai. Lotxagabe, txorigaldu, txakurmuxu edo zirtzila. Hauek ondo ezagutzen zuten, bai. Guazen, guk ez dugu tipo hori ezagutzen. Badakizu zer den gehien dolitzen hauena. Zer? Seme hauei, euskera guri baino asko hobeto erakutsi gaitzaizki. Gintzuz, gait... Ai, ja ez dakit. Bueno, familia, ikusiko gara. Elkar ikusiko dugu. Bueno, hori, anaia, edo arreba, edo aiz, jo que sé. Venga. Inork ez zigun esan euskalduna izatea zein nekeza den. Gora euskara batua! Gora! Utikan euskara banatua! Utikan! Agur, aitatxo. Zer? Batua zaindu behar.